Erregeak leheneko liburutik. Egun haietan, Eliasek egubateko bidea egin zuen basaportuan barna. Azkenean, inguru baten azpian eseri zen eta heriotza okazio bere buruari esanez. Aski dut jauna, keni esan da bizia ez baita ezin bere gurasoak baino hobeak. Ondoren, ipuruaren itzaldean etzan eta loa hartu zuen. Horretan, aldiru batek ukitu eta esan zion, jeki eta jan. Begiratu zuen Eliasek eta sorturik erreberria eta ontzikatu ikusi zituen bere buruan. Jan eta eran ondoren, etzan egitzen berriro. Etorri zitzaion bigarrez jaunaren mendirua, uki eta esan zion, jeki eta jan, bide luzea baituzu oraindik. Jeki zen Elias, jan eta eran zuen eta janariaren indarrez, berrogei egun eta berrogei gaur ibili zen hori beraino. Jainkoaren mendiraino. Jaunak esana. San Paulo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Senideo, ez nahi gabetu Jainkoaren Espiritu Santua. Horrekin markatu baitzaituzte Jainkoak. Askapen egunean zuek bereizteko. Kendu zuen artetik garrazkeria, haserrea, gorrotoa, garrasiak, irainak eta bestelako gaiztakeria oro. Izan zaitezte elkarrentzat on eta biosfera, elkarri barkatuz. Jainkoak zuei Kristoren bitartez barkatu zizuen bezala. Izan zaitezte beraz Jainkoaren antzeko. Haren seme alaba maite zareten ezkero. Bizi zaitezte maitasunean, Kristoren antzera. Berak maite izan baikinuen eta bere burua gure alde eman zuen. Jainkoak atseginez onartzen duen oparitzat eskainiz. Jaunan esana. Jaun zuekin, Jesukristoren ebangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusen kontra marmarka hasi ziren entzuleak. Ni nahi zerutik jaitsitako ogia esan zuelako. Eta hau zioten, ez aldaba, hau Jesus Joseren semea. Ez alditugu da, ezagutzen bere aita amak, nolatan dio orain zerutik jaitsia dela. Jesusek erantzun zien, ez ari marmarka zuen artean.
ezin da inor nigana etorri bidali nauen aitak erakartzen ez badu. Eta nik biztuko dut azken egunean. Hau dio profeten liburuak, jainkoaren ikasle izango dira denak, aitari entzun eta hark irakatsia bere ganatzen duena nigana dator. Horrek ez du esan nahi, inor aita ikusi duenik, jainkoagandik etorri denak bakarrik ikusi du aita. Egiaz diozuet, sinisten duenak betiko bizia du. Ni naiz bizia ematen duen ogia. Zuen gurasoek mana jan zuten basamortuan, eta hala ere hil egin ziren. Bestelakoa da zerutik jaisten den ogia, honetatik jaten duena ez da hilko. Ni naiz zerutik jaitxiaren ogi bizia, ogi hontatik jaten duena betiko biziko da. Eta nik emango dudan ogia, nire aragia da, mundua bizi dadin emana. Jaunak esana. Aurtengoan ere, Santi Muzio eguna ospatzea egokitu zaigu. Eta beti festak, ospakizunak, alaitasuna dakar, bihotzeran, etxeetara, herrietara, nobentzat, hori da bilatzen dena, hori da nahi dena. Kontutan edukitzea, mundu honetan bizi beralarik ere, ze garrantzia euken, elkarri bizitza atseginagoa eta amaiagoa egiten saiatzea. Hau da, saiatu behar dugu, mundu honetan, gauza desagerrak egiten, egia, justizia bilatzen, baina baita ere elkarri bizitza atsegina egiten. Eta alaitasuna, pozak, festak ere badu bere tokia. Jakina, ez daitezke beti festagiroan bizi, baina festagiroa ere ezinbestekoa dugu. Eta hoxe da gure herrietan aspaldiko ohitura. Gainera, gure herrietan beti alaitasun hori eta festa hori fedeari lotua izan du da. Hau da, Jesusek ebangelioan ere hoxe erakusten dugu. Ikusten dugu, Jesusek ere ospakizunetan eta festetan eta parte hartzen zuela. Eta ere ikasleei erakutsi ziren alaitasun hori ezinbestekoa dugula mundu hontako gure ibilaldian. Ez daitezkela beti serio edo beti triste edo beti kopetigun egon mundu honetan. Baizik eta nahi duela Jesusek, nahi duela jainkoak denok alaitasun hori senti ezaguna. Jakina, beti ezingo dugu, hola egon baino, saiatu behar dugu, eta batez ere gure ingurukoei bide hortan, lanbide hortan laguntzen ezinbestekoa dugu. Horregatik, fedearekin oso lotuta egon da festa. Gure aurrekoek, lehengo leitzarrek, hemen aukeratu zuten, herriko zaindari bezala Santi Muzio. Erromatar, garaiko martiri bat. Ez oso ezagunak, esate baterako, atzokoan ospatzen minun San Lorenzo. Eta San Lorenzo izugarri ezaguna da. Mundu guztian arki ezagudu San Lorenzo, edozein retablotan, edozein kontinentetan, edozein tokitan gaudela ere. Eta ehundaka herri egongo dira San Lorenzo ospatzen dutenak. Gurea originalagoa da, zerbaitetan baina esan genezake Santi Muzio ez dela izugarri ezaguna. Edozein tokitako kristaua topatu zero, aipatzen da diegu Santi Muzio, eunetik, dagoetik emeretzik, edo kaso eunek ere ez dute ezagutuko norten ere. Baina guk badakigu erromatar garaiko martiri bat izan duzela, eta bere odola isuri zuela fedea aitortziagatik. Eta hori dela eta badakigu ere zeruan dagoela eta gure alde egiten duela. Horregatik lehengo litzarrek aukeratu zuten Santi Muzio eta berari eskatzen diogu bere bitartekaritza eta bere babesa. Denetarako, esan genezake kristauok errezatu behar dugu eta eskatu behar dugu jangoikoari, beti eskatzen dugu jangoikoari santuen bidez ez diegu zuzenean edo bakarrik santuen edo malfinean eskatzen baizik eta beti jangoikoari haien bitartez. Eta esan genezake denetarako eskatu behar dugu. Bai gauza materialak, baita espiritualak ere. Jainkoak hala nahi du.
eskatu dezakegu, osasuna, bakea, elkartasuna guzti horiek eta baita ere eskatu dezakegu fedea, eskatu dezakegu gaitz espiritual guztietatik zaintzea, denetatik eskatzea ongi dago eta hoxe eskatzen dugu gaurkoan festa gido horretan gure zaindan den santimuzio gogoraziz baita ere martiriek ze nolako ejemplu ederra ematen dute. Mundu hontako begietan edo mundu hontako ikuspegitik edo mentalidadetik ematen du galtzaile batzuk izan dira frakasatu egin dutela. Baina fedearen begiekin ikusten ditugu guretzako alako ere handi batzuk bezala. Eta ez hori bakarrik. Mila eta mila urte pasatu dira eta oraindik hemen bere festa eguna ari dira ospatzen. Gure aurrekoen eta Leitzako banderan ala jarria dago, oso politia, hemengo banderan idatzia, bi ezaugarri izan dituzte gure lehengoik eta gure ere ala egitzea. Eta esaten gure mendietan ala jartzen du bi ezaugarri ikusten dira. Gurutzea gure fedearen adierazgarri alde batetik. Eta aritza gure indarraren adierazgarri. Euskal gure horrekoen garrantzi hori eman izan diete bi gauza horiek. Eta guk ere hoxe eskatzen dugu timurtzio. Bi horietan bai indarra eta osasuna dutu izagula denetetik eta bestetik ere fedea sendotu dezaigula. Egia da, indar fisikoa gauzu dela, baina baita ere indar espirituala oso importantea da. Esan genezake, fedeak eman nahi dugu indar espiritual hori baita ere. Gizakiak ere behar duena. Ez bai dira materia hutsa, guk ere parte espirituala daukagu, eta hoxe eskatzen dugu santimuziorik. Hori ere sendotu dezaigula. Euki dezagula fede sakon bat, argia eta indarra emango diguna gure bizitzan. Denok festa ederrak pasan itzazuela, alaitasunean, esan bezala, elkartasunean, pake-pakean eta herri bezala denok hobeki egoteko eta elkarrenak gehiago gaitatzeko balio dezaigula.
Egin ezagun duen. Hartu dugu gaitzak, indartu bezala zantzak, emozio mati santua indartu duen bezala. Haizu ez zaren zurteia beretzeko, hain egin sendu egin. Jesu Kristo gure jauraren bitartez. Oartxitu bat, datorren ostegunean, amabik ere zeru eta jasotzea izango da, eta bizak izango dira egatzera bezala. Luzeko egatzetan eta amaiketan. Bizak eta bestelakoa, baina bizitza zazpitaketan. Oindik, egiko kabidean, baina zuru